Gazte eguneko zonaldea bigarren eguna, gaur, Hendaiako eskolan, lau hitzaldi izan ditugu, alde batetik hiruetan motxiladun umein inguruko eztabaida bi motxiladun umerekin, lauetan bi hitzaldi errefuxiatuen inguruan, alde batetik ongi etorri errefuxiatuak elkarteak emaniko migrazioen krisiaren iturburuak, eta segituan Jakite eta Irungo harrera sarrerak emandako gazteen harrera sarreren presentazioa. Eta bukatu dugu seietan hitzaldiekin, Altsasuko gazteen inguruko mai inguru batekin, Altsasuko gazte baten arrebarekin. Eta hor gaztetxean bukatu dugu eguna, Tamala Hendaiar taldearen kontzertuarekin. Jende desente, alde batetik hitzaldietan, batez ere motxiladun umeen inguruko eztabaidan, eta beste aldetik, egun osoan zehar pasaturiko, jende guztiekin izan dadia edo erakusketetan, Altsasuko gazten inguruan edo eskulturen bitartez, edota justu pasatze eta informazio biharka, bihar gauza gehiago, eta batez ere bazkaria.